Kaixo, gu dan etxe beste udane Antuna eta Nerea gara, eta gure proiektua kanika banatzailea da. Gure arazoa hauxe da, tamaina askotako kanika ditugu, baina orain tamaina batekoa bakarrik behar ditugu. Kanika kopuru handia daukagu, eta tresna bat egin behar dugu kanikak sailkatzeko. Proiektua egiteko materia eta tresna batzuk erabili ditugu. Materiala, kartoia komuneko paperan rolloa, paper albararen rolloa, arautzak kajaren azpiko kartoia, kartulina, zelo eta kola. Tresnak, kuterra, goraizeak, konpasa, abar. Kanika banatzeko tamaina desberdinetako pasabideak ditugu. Kanika handiena lehenbiziko zuluan erori behar du. Tamaina erdiko kanikak bigarrenean, eta txikienak azkenekoan. Orain erakutsingo dizuegu nola egiten duen gure proiektuak. Ikusten duzuten bezala proiektuak funtzionatu egiten du, baina batzutan ertaina eta txikiak faiatu egiten dute. Baina baldintzak betetzen ditu eta